emanaldian. Gure herria elkartzen duten pieza garrantzitsuak dira kultur eragileak, eta urtean zehar musutruk iten zuten lana aitortzeko unea da gaurkoa. Atzea begira da hortan, eta elkarrekin gogoratu dituzte bizitzako hainbat momentu. Ergoingo Paloma Itxian jaio zen, 1950 urtean. Intxixuan, tradizioak irakin, aurreneko urratsak zian, tan oruntz jo ez genekin, peio... Sustraitu zenuten, bikain gainea. Zuei esker, zuaitz eder bat da, anitza, koloretsua eta sendua. Eskerrik asko. Eskerrik asko.